zabaldu zen joanaren gero. Urte batzuen ostean, ni hasi nintzen beste kontu batzuk konposatzen edo beste kantu mota bat egiten, eta nintzen ausartzen taulara eramatera, eta Kikielekin elkartu nintzen, Mikelekin barkatu. Lagundu ninduen proiektu hori taula gaina eramatea bikote bezala, eta ikusi genuen talde akustikoa izateko, talde akustikoa garelako. Ezkinela ohiko talde geldo edo horren ez dakit nola esan. Talde akustikoari lotzen zaion klitxe horren barrukoak. Eta orduan erabaki genuen bateria jole batek lagundu zezagukela. Eta, berez hotxe egin genion Ander del Soli, gaur ez dago hemen, gaur joan daukagu. Baina hori izan zen pixkat Kasernaraten sorrera eta hartu zuen beste ikuspegi bat, ez dakit. Kasernaratek zer kantatzen duen definitzea ez da erresa. Azkenean letrak oso... Ez dakit, mila modutara interpreta daitezke eta askotan pertsona batek aipatzen dizuna zer esan edun kantu batek edo beste batek aipatzen dizuna ez dator bat eta behon deiela bi pertsona horiei. Bi pertsona hipotetikoei. Baina, batez ere bizitzari buruz, maitasunari buruz oso gai zabalak dira eta horregatik ulertu daitezke mila eratan eta hori da azkenean kantatzen dugun edo kantatzen dudan. Jotzeko deitu zen eguten una beretik, sekulako ilusioa ez dakit aukera polita da, olako leku batean grabatzeaz gain, ez dakit izan dezaken ikusleen gana heltzeko beste modu bat delako, ez? Eta, beste esperientzia bat guretzat ere, eta aberasgarria iruditzen zait. Zabaldu zen joanaren geroa berpiztuz mine. Saiatuko gara gure hirukote formatuko ohiko kontzertu bat ematen, apur bat, batez ere kanta, kaina gehien dakaten kantak joz, eta horixe ondo pasatzen dugun, ez dakit.